Kaixo, inigo naiz, eta gaurkoan 9 kilometro terdiko ruta bat proposatzen dizuet, bai? Non aurreko bi rutetan bezala Sorgintxurotik aterako gean, eta jungo gea Lasarteruntz, bai? Zabaleta Berri auzorantz, lehenengo rutan bezala, baina berriz leku berdinetik bueltatu ordez, beste leku batetik bueltatuko gera, bai, ikusiko duzu, esplikatzen dizuet ondo, nondi bueltatuko geran, eta gertuko gera Elutxe eta Sagarrotegira, eta hortikan ja buelta egingo dugu. Osatxo bat, ruta hau, bai, 9 kilometro terdikoa, luzea, bueno, ja luzea o luzeagoak egiten hasiko gera, baina, aldapa gora gehiago daka, aldapa bera baino, aldapa bera batzukoa dazka, baina aldapa gora gehiago daka, aldapa bera baino. Orduan, ze proposatzen dizuet, ruta hau, egingo dugun moduan, modu zailena da, bai? Baina, erresago egin nahi baldin badezue, bai? Jauregi restaurantea pasa ondoren, Lasarteruntz abiatu ordez, jun Santa Barbara juten gean lekutikan, bai, ikusiko dezue, dago bideo bat erakusten dizuetela nondi jun bertzaten, badakizue ala ere, bai, eta orduan, zentzu, aldrebeseko zentzuan egingo dezue zirkuitua, bai, porque ruta, da ruta zirkular bat, azten gea leku batean bukatzen dugu leku bertinean, baina beste leku batetik juten gea. Orduan, nahi baldin maizue nire moduan egin, ba, arazori gabe, bai, kontuan euki aldapa bera, aldapa gora, gehiago da gora, aldapa bera baino. Beste zentzuan egiten baldin badezu aldiz, ba, aldapa bera gehiago dukiko dezu eta pixkat erresagoa izango da. Ruta oinez edo korrikan egin daiteke, eta mugitu etxean, eta kanpoan, animo! Bueno, Sorgintxulon gaude, eta hasingo gea goraka. Bueno, hemen eskubitara sartuko gea. Goraka, aldapa gora. Hemen, dena gora, eta Oronako rotondari, bueno, Oronan, bueno, hor goian, buelta bat emango diogu, bai? Bueno, hemen aurreraka, buelta bat emateko, eta gero, Jauregi jatetxetikan pasako gea. Animo! Bueno, hemen dik abiatuko gera, ia Jauregi jatetxean gaude. Venga! Animo, kilometro bat baino gehiago goazelaia. No, hemen ja badakizue, ezkerretara juten baldin magerala, Santa Barbara goazela, baina gaurkoan, aurrera, Lasartera goaz, bai? Hortik, bueltatu egingo gera. Baina hemendik abiatu egingo gera, ja, gureak fabrika pasa, eta zabaleta auzoraino, bai? Dena zuzen. Venga, animo, han ikusiko gea, Zabaletan. Zabaleta Berri gaude, hor parkea dago, gu aurrera, jarraitu behar dugu pixka gehiago. 150-200 metro gehiago, aurreraka, venga. Bale, oso ondo. Eta hemen, beraka jumargea, ezkerretara bai, hor frontoia dago, Zabaleta Berriko frontoia, gu beraka abiatu behar gera, eta hemen beraka ezkerretara. Venga, aldapa bera, errex. Bueno, eta hemen ezkerretara, Hernan Irontz. Zuzen jarraitu behar dugu, eh? Ezkerretara ez. Zuzen. Venga, ja, 4 kilometro, 400 metro goaz. Osondo, aldapa gora egin dugu, zati luzea, begira. Hemen gaude, eta orain, beraka jumargea, Hernani markatzen du bai. Animo, venga, pixka eta aldapa bera, eta gero, aldapa gora berriz. Eskalatzen duten arrokara iritsi gea, bai? Bakizue horre lutxetan dago, eta gu hemen, ezkerretara biatuko gera, Saretxora. Animo, 6 kilometro terdi, baino gehiago. Eta orain gora, ezkerretara. Animo. Venga, eutxin behar dugu. Zaien agindaka dakogu. Orain aldapa bera. Eta ia, bukatu dugu. 7 kilometro terdi ia. Eta begira.
hortikan abiatu gera Lasartera, eta esan dizuet, hemendikan bueltatuko ginala, bai. Orain, jungo gea, etorri gean lekutikan, Orona futbol, futbol, jauregi jatetxetikan, ezkerretara jungo gea, bai, buelta oso bat emango dugu hasieran eman diogun zirkuituari edo, bai, eta gero, aldapabera. Gero, buelta eman eta gero, horri ikusten gea. Buelta emango diogu pistari, animo, eman diogu buelta osoa Oronan goian dagon zirkulo moduko ni, bai? Gogoratzen bat zeate hemendik etorri gea, bai? Beraz, orain, korrika egin dezutenok ruta ibiltzen jaitsiko gea, bai? Taupadak lasaitzeko, besteak oinez jarraitu, aldapabera, sorgintxulo uzoraino, bai? Eta behian ikusiko gera. Ba, sorgintxulora iritsi gea ja, bai, hasieran puntuan, 9 kilometro 300 metro egin ditugu, eta espero dut gustatu izana, eta beste bat arte, orain gogoratu, luzaketak egin erditu zuela, hankan luzaketak batez ere, eta hurrengo arte, agur.